Kaixo guztioi eta ongitorri jakindunera. Gaurko honetan erredoxa erreakzioen inguruan hitz egingo dugu eta zehazki ioi elektroi doiketa metodoaren inguruan. Erredoxa erreakzioak elektroi trukaketan oinarritzen diren erreakzio kimikoak dira. Eta modu berezi batean doitzen dira. Hortaz, gaurko honetan, adibide honekin, erredoxa erreakzioa honen doiketa gauzatuko dugu. Doiketa egin ahal izateko lehenengo gauza egin behar duguna da, oksidazio zenbaki guztiak jarri, atomo bakoitzaren oksidazio zenbakia. Adibidez, potasioak bakarrik oksidazio egoera bakarra du, +1, oxigenaren kasuan -2, izaten da ia kasu guztietan, orduan 4 bider 2, -8, gehi 1, 7, orduan badakigu manganesoa kasu honetan, +7 dagoela, ze manganesoak oksidazio egoera gehiago ditu. Kloruraren kasuan, -1 egongo da orokorrean, eta hidrogenoa beti +2 orokorran ere, +1 barkatu. Ondoren, produktuetara joan da, berriz ere jarraituko dugu. Kloruroak -1 eta 1 bider 2, orduan badakigu manganesoa 2 oksidazio egoeran dagoela. Hemen kloro elementua daukagu, elementu bat denez 0 oksidazio egoeran egongo da. Eta gainontzekoekin aurretik egin dugun bezala. Hurrengo pausua zein da erdi erreakzioak idaztea, identifikatzea zein den oksidatu eta erreduzitzen den agentea edo konposatua. Hemen manganesoa daukagu, ikusten dugu hemen +7 izatetikan +2 izatera pasatzen dela. Zer gertatzen da elektroiak irabazten dituela. Orduan badakigu konposatu hori erreduzitzen dela. Hemen elementu batzuk disoziatu egiten dira, orokorrean gatzak, hidroksidoak, orduan erdi erreakzioetan behien forma disoziatuan idatzi behar ditugu. Kasu honetan, hemen, olau minus, eta kasu honetan, gatzatenez, hemen, B+. Ondoren, oksidatzen den agentea zein da? Kasu honetan, kloroa. Daukagu, -1 egoeran eta elektriko bat galtzen du 0 egoerara edo elementu egoerara pasatuz. Orduan hemen, L- pasatzen da izatera Cl+B. Orduan horren egin behar duguna zera da. Erdi erreakzioak doitu. Horretarako, beti bezala, begiratu behar dugu atomo kopura berdina dela bi aldeetan. Kasu honetan, manganesoa bat dago bi aldeetan, baino oksigenoa ez. 4 oksigeno ditugu. Eta oksigenoak doitzeko zer egin behar da ur molekulak gehitu. Orduan hemen, 4 oksigeno ditugunez, 4 ur molekula gehituko ditugu. Zer gertatzen da orain, 4 ur molekula gehitu ditugunez, alde honetan hidrogenoak falta direla. Eta hidrogenoak deitzeko protoiak gehitzen dira. Kasu honetan 4 bider 2, 8. Orduan hemen gehitzen duguna 8 protoi. Eta bigarren erreakzioari dagokionez, daukagu Cl- eta Cl+. Orduan falta duguna da, hemen eukitzea 2 bat, baita ere, 2 kloruro izateko. Orduan berez, atomo guztia doituta daude. Zer gertatzen da orain, kargak doitu egin behar ditugula elektroiekin. Orduan hemen, 2 karga ditugu, 2+, eta hemen daukagu +7. Orduan, hemen elektroiak gehitu behar ditugu. Konpentsatzeko. 7, ken 2, 5. Orduan, 5 elektroi gehitu behar ditugu. Eta, kasu honetan hemen daukagu 2- eta hemen 0. Orduan hemen gehitu behar ditugu 2 elektroi.
Vale? Behin kargak deitua ditugula, erdi erreakzioa deitu behar ditugu, bai? Orduan egiten dena da, biderkatu, balio bategatikan, kasu honetan, beste erreakzioaren elektroikopuruaren gatik, bai? Elektroikopurua berdindu behar dugulako. Orduan, erreakzio hau biren gatikan biderkatuko dugu, eta erreakzio hau bosten gatik. Eta horrela, eko dugu gure erreakzio osoa. Bale, orduan. 10 elektroi, gehi, bi, mn, olau minus, gehi, 16, protoi, gehi, 10 kloruro, eta beste aldean, bi manganeso bi, gehi, 8 ur, gehi, 5 kloro, gehi, 10 elektroi. Eta orduan, elektroiak joan egiten dira. Hau beti egin behar den zerbait da. Eta orain, zer gertatzen da, lortu behar dugula, hasierako konposatuak, orduan, karga hauek neutralizatzeko behar ditugun konposatuak gehitu behar ditugu. Baina alde batean gehitzen bali ditugu, bestan ere gehitu behar ditugu, bai? Kasu honetan, hemen zaukagu potasio permanganatua, bai? Orduan, hemen, falta zaiguna da, potasio ere. Hemen ditugu bi MnO4, orduan, egin behar duguna da, bi potasio gehitu, bai? Hauetako bakoitzak potasio bana behar duelako. Orduan, bi potasio gehituko ditugu. Ondoren, kasu honetan, ze daukagu ere erreaktiboetan? Hidrogeno kloruroa. Zer gertatzen da, hidrogeno gehiago ditugula beharko litezkeenak baino 10 klorurontzat. Orduan gehitu behar duguna da beste 6 kloruro. Eta orduan hemen eukiko genuke 16 hidrogeno kloruro. Eta joaten gara azken aldera, hemen gehitu ditugun bi potasio kloruroak gehitu behar ditugu hemen. Bi potasioak barkatu. Eta hemen gehitu ditugun 6 kloruroak ere gehitu behar ditugu. Bai? Orduan, kloruro elementalak ez du behar inorrekin doitzerik. Urak ere ez, eta hemen zer gertatzen da? Kloruro hauek elkartuko direla bai manganesoarekin, baita ere potasioarekin. Orduan, eukiko dugu hemen 4 kloruro honentzat, eta hemen 2 kloruro potasio kloruroarekin elkartzeko. Orduan, gure erreakzio totala zein izango da. Bai, eta hemen doituko ditut. 2 potasio permanganato. 16 hidrogeno kloruro. Hemen 2 manganeso kloruro, 5 kloro, 2 potasio kloruro eta 8 ur. Orduan, prozesua guztia izan beharko litzateke, egin behar duguna beti redox erreakzioak doitu behar izateko eta ondoren ariketak egin ahal izateko. Hortaz hau izan da guztia eta gogoratu, sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.